Kafearen prezioak lurrikara bat bizi izan du. Urte hasieratik izugarrizko emendaketa bat jasan du kafearen prezioak. Urtarrila eta otsailean egunero prezioa 2% igotzen ikusi dute iparraldeko kafe saltzaileek. Zinez, kolpez etorri da, badugu ohitura, hemen apen pixkaten hola ikusteko edo hola, mina hor zen, zinez egunero zen eguneko bat, kasik bi ren emendapena. Eta gu zera kafe erretzaile batzuekin taldean gira, badugu kooperatiba bat, eta denak eginen elgarde izen, zer gitu zuen, hor panikada, izitu gira. Prezioaren egoeraren arrazoiak anitzak direla aipatu du saltzaileak. Besteak beste, klima aldaketaren eraginez, kafe geroz eta gutxiago biltzen dute. Klimaren berotzak ere kafea agarrotzen du, desagertzarazten du. Brasilen usta berria baita hor, 2025koa, 130 dute gutxiago. Hori Brasilen, baina bertze herrietan ere, Etiopian, Vietnamen, eta honitzez gutxiagotu da. Eta produktoreek usta zetikiagoa ukanez, berdut horien biziare irabazi eta prezioak emendatu dituzte. Aldaketa klimatikoaz gain faktore politiko batzuk ere prezioaren emendaketa ekarri dute. Panamako kanala ere etxe izan da, eta beraz garraioak ere haunitzez luzeagoak izan dira. Bada itxaso gorrian izan diren gatazak eta diren gatazkak beti. Hor ere garraioak perturbatuak dira. Egoera horren aurrean inoiz ez bezala azalpenik eman gabe prezioak igo behar izan dituzte. Hilabetean bertan, normalki jendea abisatu behar da, eta denat, hor hain kolpez upatu den, hor emendatu izan behar dugu hilabetean berean. Guk kiloa, gero dependitzen du ze herriko kafea den, baina 3-4 berba-5 euroz kiloa. Bihartok izan ginen. Bezeroak ere prezioaren igoera hartu dira. Emazte honek maiz erosten du kafea Donibane Lohitzuneko Deuza saltokian eta etortzen den bakoitzean prezio egotzen ikusten duela dio. Kafea luxuzko edari bat bihurtzen dela epatu du. Eta aurrekontu bat suposatzen du etxean. Azken 3 urteetan 3 koiztu eginda kafearen prezioa eta egoerari aurre egiteko alternatibak bilatzen dituzte 100 urte baino gehiago dituen saltoki honetan. Beharko ginuke kafea direktuki gehiago erosi. Gu eta produktoren arteko etapak dira saltatzea naguzu. Eta horrek guri behintzat prezioak mantenduko dizkiguke. Zuzeneko salmentaren autua egiteaz gain, kafearen aurrean alternatibak proposatu nahi dituzte. Beste edari baten proposatzea kafea erosten ahal ezingo duten jendea unkitzeko ere. Eta horiek ez baitira antzi behar. Kafea luxuzko zera edari bat bilakatzen baita. Eta jende horrek ere bardu zerbaiten beharra, beraz badugu buruan bertze edari baten proposatzea. Etorkizunari begira ez dute uste prezioak jaitsiko direla, baina egoera bakoitzaren aurrean egokitu beharko dira.